Gaur, 85 urte dira fasistek Gernikaren gainean bombak bota zituztela. Gernikan bezala Durangon, Legution, Otxandion eta Euskal Herria osoa okupatu zuten fasistek urrengo urteetan, ipar zein ego. Gerraren mina eta txikizioa jasandakoa da Euskal Herria, eta oraindik bizirik ditugu gure artean gerra bizi izan zuten herrikideak. 36 urte dira Euskal Herriak NATO-ri ezezko borobila eman ziola. Ez da maiz gertatzen herriari funtsezko gai baten inguruan zuzenean galdetzea. Eta Euskal Herritarrok ez genuen pasatzen utzi nahi gerra imperialistarako aliantza militarraren parte ez genuela izan nahi esateko aukera. Izaera antimilitarista horrek soldaduzkari intsumizioz erantzuteko bidea ere hartu zuen gurean. Eta biak ala biak gaurkotasuna izaten jarraitzen duten jarrerak direla ikusten dugu. Errusiak Ukrainia erasotu du, gerra piztu da, eta horren ondorioz, milaka dira hildakoak eta milioika desplazatuak eta etxetik edota herrialdetik ies egin dutenak. Zenbakiak dira, zehaztu gabeak, baina asolauten bizitzak dituzte atzean. Ahaztuagoak, baina badira ere milaka bizitza galdu direnak, Sirian, Yemenen, Palestinan, Saharan, Kurdistanen, Afganistanen eta bestelako gerra edo gatazka antzietan. Euskal Herrian oroimenean dugu gerra. Fresko mantentzen dugu okupazio fasistaren zentzua. Eta beldur gara, ultraeskuin berrien arrabotsak dakartzan gorroto ideiak eta konfrontazio ideiekin. Ez dugu ahaztu, nahiz eta lausotua sentitu, gure herrikide asko kanpora joan behar izan zirela, eta beste herri batzuetan abegiz eta elkartasunez hartu gintuztela. Bizi-bizi dugu, oraindik itxi gabe, azken hamarkadetan Euskal Herrian bizi izan ditugun gatazka violentoaren zauria. Gure haragitan eta bihotzean ditugun herri zaurietatik eta baita bizi desirenagatik guretzat nahi duguna nahi dugu besteentzat ere. Horregatik guztiagatik, lau aldarri egin nahi ditugu Iruñatik, apaltasun osoz, Euskal Herrirako, baina baita mundura begira ere. Elkarrizketa. Militarismoan sakondu beharrean, armak beharrean, lanabesak nahi ditugu eskutan. Lanabes horiek hitzaren kultura ardatz, elkarrizketa eta akordioa dira. Bakea. Bakea behar dugu eskubide guztiak guztiontzat posible izateko. Eta hemengo bakea ez dadila beste leku bateko gerraren gainean eraiki. Euskal Herria izan dadila pasabide segurua edo geraleku hautatua beharra dutenentzat. Bizitza. Gerra bizitzaren kontrako egoerarik ankerrena da. Izan ere, eskubide guztiak bertan bera uzten baititu. Interes imperialistei erantzuten dieten suntxiketak herritarrek ordaintzen ditugu zuzenean. Eta baita zeharka ere, kapitalismo basatiaren adierazle garbia den pobretze bortitz eta orokorraren bidez. Langileak, emakumeak, migrariak nagusiki. Burujabetza. Herrien burujabetzaren urratzea eta errespetu eza dago gatazka eta gerra askoren erdigunean. Baina batez ere eta horregatik soluzioaren muina izan behar dira. Euskal Herriak ez du gerrarik nahi. Bizi genuenaren memoria osoa eta askea egiten aldarrikatzen dugun bezala. Euskal Herriak ez du gerra egituretan parte hartu nahi. Demokratikoki adierazi genuen bezala, NATO-ren inguruko erreferendumean. Euskal Herriak elkarrizketa eta akordioa nahi ditu. Azken hamarkadan masiboki eta praktikoki erakutsi duen gizan. Errusiak Ukrainia erasotu izanak elkartu gaitu. Eta eraso horren aurrean gerra gelditzea eskatzen dugu. Soldaduak haien jatorrizko herrialdetara bueltatzea eskatzen dugu. Elkarrizketaren bidez bakea erdiestea eskatzen dugu eta bizitzak eta herrien burujabetza respetatzea eskatzen dugu. Euskal Herriak gerrari ez esaten dio.